Nik uste dut, Otxandizok etorkizunari begireko plan barritu bat behar da bela. Azken baten, lau legegintzaldi pasau diez azkenengo plan estrategikoe egin zanetik, nik uste dut, herriai gauza hon asko ekarri hotza zen fase bat izen dela, baina egize da bai, 16 urteetan mundue, da gure herriai asko aldatu dela, eta fase hori agortute dauela. Pandemia hasi aurretik argi geneukan hori holan zala, eta azkeneko urtien pasau diezen gauza guztiek gure ideian berretzi baino ez gaitu egin. Legegintzaldi hasieratik oso argi eduki dugu jentia entzuteko momentu ezala, beste gauza askoren artien horretan ibiliga azkenengo urte luzien, eta ontxe aurria begire, etorkizunei begire paretietoketan da. Gu beti esaten dugu Otxandizo naturingurune zoragarri baten kokatute dauen herrile dela, nortasun eta historia handiko herrile garela, anitze, euskaldune eta batez be bizi-bizirik dauena. Bai egize da, momentu honetan gabezia edo arrisku handi batzuk ikusten dugu zela, eta guk horren beste maite dugun bizitasun hori gainberan jun leikela, urrengo urtietan esku hartien daukogu zen erronkai ganoraz batzen ez badotzagu. Zentzu horretan, lehoko gauzien behar dugune da, herrien beharrizena daukon jentiai, bere oinarrizko bizi baldintzak bermatzeko tresnak martxan ipintzie. Horregaz batera, lehoko sektorie, komertzioek eta ostalaritza sustatu behar duguz. Otxandizok, helmuga turistiko moruen zelako gure dauen izen definidu beharra dauku. Eta herritarren arteko harremanak josteko hain importante diezen kultur eta kirol eskaintzak danon artien bizi barritu. Horregaz batia, guk sarritan ez dugu sinesten, bai klima aldaketak Otxandizon be eragin itzela dauko. Eta zentzu horretan, urrengo urtietan tokoko jaku ur kontsumo arduratzu bat itie, energia berriztagarrien aldeko apostue biderkatzie, zabor gitxia sortu eta gehiago birziklatzie, eta gure basuen aldeko, bertako basuen aldeko apostu itie. Otxandizo oso herria anitze da, eta hemen daukagun kulturartekotasune errespetutik eta elkarbizitzan sakonduz kudeatu beharko dugu. Eta horren guri edan Otxandizoko euskerie, herriko bazter guztietan bizirik mantentzeko aldugun dana egin beharra dauko. Niri 10 urte barru gustatuko jatan ikustie pultzue berreskuratu dauen herri bat. Gustatuko jatan ikustie herri bat kapasa dana modu kolektibuen pentsau eta jarduteko. Eta gai dana ezberdinekiko empatia garatzeko. Horrek esan gureko balako, momentu honetan esku hartien dauko guzen erronkei bierdan modue erantzun dotzagule. Urrengo hilabetietan, gustatuko jatan herriko kultur eta kirol eragile ezberdinekaz barriro batzie, eta aztertzie udaletxe eta euren arteko gune edo maila amankomunek sortzeko dauzen aukerak. Eta gustatuko jatan bebai, herriko baserritarrakaz, komertziantiekaz eta ostalariekaz batzie, momentu honetan bizi da ben egoran inguruen berbain, eta epe erdi zein luzera begire euren egoera bideratzeko egin biherreko pausuek zeintzu diesen definiruteko. Nik Otxandizoko herritarrei esango notziena da kontetako gugaz, gu prest eta injarraz gauzela lanien jarraitzeko, eurek entzuteko prest gauzela, eta eraberin esango notzen hau talde lana dela, udaletxe prest dauela herritarrentzako helduleku sendo bat izeteko, baina Otxandizok beti jakin izen dauela alkarregaz aurrea iten, eta ontxe be erronka handize dauko guzela esku hartien, eta danon artien atara bar dugu zela. Eta gu konbentzi dute gauzela, alkarregaz aurrea ingo dugule eta Otxandizok zutik ipiniko dugule.